abisuaren papera egin. Kaixo, ni Lore naiz eta medikoaren papera egin dut. Kaixo, ni Lore Tejada naiz eta ama eta izonaren papera egin dut. Kaixo, ni Lore naiz eta emakumearen papera egin dut. Medikoaren kontsultan. Medikua bere kontsultako mainan eserita dago. Maia arkitik whisky botella bat aterako du eta trago bat emango dio. Gero zigarro hartu eta piztuko du. Sakon arnastu. Ah, bat gauzala mazinara. Kaka, kaka, nik ikingo dezut kaka, baina buruan gatera.
Zer esaten zuen osagabi? Bai, ni lasaitzeko esaten didazu, baina ahirko bazina. Zuk ez zara emendik joango, zuk ieko hemen. Gracias.